festa Ture sindromea gizarten jakilarazteko bidea da. Eta bizikota ba elkartasuna. Gipuzkoako haurren biztunean gurasuna elkartea da. Gure helburu nagusiena haurren biztunean eta bere familiaren arreta oso eskaintzea da, bai ospitaleko egoera latzetan eta eskuzuneko prostituzioan zehar. Gipuzkoa aspano gurentzat elkartasuna da, mundu koloretsu bat, mundu alai bat. Derioko gure zeinak elkartea. Gaizotasun arraro batek jota daudenentzako aukera baten bila. Elkartekoa gara eta lan egiten dugu gure seme alaben eskubidean bermatzeko eta beraien bizikalitatea hobetu. Aspanoa zen, helburua edo da, Bizkaian minbizia daukien umeen bizikalitatea hobetzea, bai ospitalean zein kanpoan. Gizakien duda, beste herrialdetako umeak bere bizitzan bigarren aukera bat izateko elkartea da. Apa, Espainiak elkarteko gara, da gara bi espainiol eta goza bat lauzi garekin zailo diren eurasoen elkartea. Guretzako bizikusa da, irri barra bat opitea. Apa, animo. Guztiontzat beharko luke. Elkar alaian iztasuna. Irri barrean. Elkartasuna. Joan eta joan. Voluntariotza. Nahi dut zure ondoan. Elkarrekin. Laguntasuna. Labur-labur eta derioztarron izenean, eskerrak eman nahi dizkizuet Bizipoza elkartea osatzen duzuen guztioi.